Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, Goiuri, Mai, egunon. Egunon, Inigo. Egunon ekipo, konturatu zeate, gaur da nire urteko azken programa. Pase azkar pasatzen den denbora. Ez alduzu uste urte batetik bestera pasatzea, beste herrialde batera joatea bezalakoa dela? Bai, baino asko zerosoagoa, ez da. Bai. Gaur pertsona migratzailearen nazioarteko eguna da. Iparraldera noa bihar, Kantauri itxasoa, zakar eta berde. Ikustera noa, itxasoa ikusi, ta mendian atxeden haratzera, gaztain arbola baten itzalean, ura darion iturri baten ondoan. Banoa ezin banaiz jadabizi. Nazio Batuen Batzar Nagusiak pertsona migratzailearen nazioarteko eguna izendatu zuen abenduaren 18. Batzarrak 2000ko abenduaren 4 aldarrikatu zuen 55-83 ebazpenean eta halaxe dio. Munduan dagoen migratzaile kopuru handia gero eta handiagoa dela kontuan hartuta, nazioarteko komunitateak gero eta interes handiagoa duelako, migratzaile guztien giza eskubideak benetan babestu eta bete behar ditugulako, eta migratzaile guztien giza eskubideak eta oinarrizko askatasunak bermatzen jarraitzeko beharra nabarmendu behar dugulako. Ba begira, 18. mendean, dantzari italiar bat Londresera emigratu zen. Bere ez izena Iron Legs. 1778ko gaurko egunez jaio zen Londresen bere semea, Joseph Grimaldi, historialari askoren ustez lehen paiazo modernoa. Grimaldi izan zen bere publikoarekin aktiboki elkarrera egin zuen lehena. Bere emanaldietan, abestietan eta txistetan parte hartzera gonbidatzen zituelako. Mimo, akrobata eta komikoa izanik Chandler's Wells zaldizentroan lan egin zuen, eta bere ospea pantomima paiazo gisa lortutako arrakasta ugariek sendotu zuten. Urrengo protagonistarekin goaz, bere aitonamonek Ukrainiatik estatu batuetara emigratu zuten 20. mendearen hasieran. Samuel eta Rebekak Cincinnatin ezagutu zuten elkar, eta hamarkada batzuk geroago jaio zen beraien biloba, Steven Spielberg. 1946an jaio zen Cincinnatin Steven Spielberg. Migrazioaren gaia oso presente dago Spielbergen filmetan. The Color Purple, Empire of the Sun, Schindler's List eta bestelakoak. Zientzia fikzioan ere, Spielberg beste mundu batean abandonatutako norbaiten historia kontatzera ausartu zen. Azken finean, egoera horretan aurkitzen da, eta estralurtarra. Goazen urrengoarekin. Bere aitak Ekuadorretik emigratu zuen eta bere amak Irlandar eta Alemaniar arbasoak ditu. 1980an jaio zen New Yorken Christina Aguilera. Christina Maria Aguilerak oso hortzaro gogorra igaro zuen. Bere amak eta berak aitaren tratu txarrak jasaten zituzten. Christinak txikitatik abeslaria izan nahi zen. Ira James, Whitney Houston eta Madonnaren eragina izan zuela dio. Eta horrez gain, The Sound of Music musikala inspirazio iturritzat duela. 1989an bere lehendabiziko diskoa atera zuen. Mundu osoan 12 milioi kopia saltzea lortu zuen. Christina Aguilerak sari ugari irabazi ditu, horien artean aipagarrienak 5 Grammy sari eta Grammy Latino bat.
She comes through the club looking for a good time. Gonna make that shake that money on a dime. Don't need a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing all night. Baby, now just comes alive. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, here come the ladies, about to give a little show. Here go the boys, he gotta show a little more. Adibidez, The Rolling Stones taldeak ere Ingalaterra utzi behar izan zuen, hori bai, beste arrazoi batzuengatik. 1971 udaberrian munduko rock and roll talderik handienak Rolling Stonesek jakin zuen dirurik gabe zegoela eta Ingalaterra utzi beharko zuela Britainia handiko errenta zerga ordaintza saiesteko. Frantziako Ribierara joan ziren eta disko berria grabatzen hasi ziren Bilanelkoteko sotoan. Keith Richardsek alokatu berri zuen itsasertzeko jauregi dotorean. Emaitza Stonesen disko bikoitz bakarra izan zen, Exile on Main Street klasikoa, erbestea kale nagusien. Happy, pozik, abesti honetako abeslaria Keith Richards bera da. 1953an jaio zen musikari britainiarra Kent Konderrian eta 1962an The Rolling Stones taldea sortu zuen. Beraz, Jack Sparrowen aitak 60 urte baino gehiago daramatzak gitarra jotzen, harrigarria. Keith Richards jaio zen egun berean emigratu ez zuen norbait, baina bere lurraldean atzerritar sentitu zen norbait jaio zen. Steve Biko, hau bai harrigarria. Stephen Bantu Biko King Williamstownen Hegoafrikan jaio zen 1956an, apartheidaren aurkako ekintzaia izan zen. Bikook Black is Beautiful edo beltza ederra da leloa sustatu zuen eta jarduera horiengatik unibertsitatetik kanporatu zuen. 1962an Durbanen Black Community Program sortu zuen, Hegoafrikako komunitate beltzeko anaien garapen politiko eta sozioekonomikorako eta apartheidaren menpekotasun inhumanotik autoemantzipaziorako ekintza positibak sustatzeko egin. Gauza asko egin zituen, 1977an atxilotu egin zuten eta poliziak egindako torturen ondorioz hil zen. 10 urte geroago Richard Attenboroughek zuzendu eta Bikoren bizitzan oinarritutako Cry Freedom askatasuna oiukatu filma eseinatu zuten. Bikoren papera Denzel Washington aktoreak antzestu zuen. Biko, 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 Biko. The man is dead, the man is dead. Eta 1700 eta 17an historiako luthierrik mitikoena hil zen Cremonan, Italian. Antonio Stradivari, cosa fai? Bere 83 urtetan ia etzen bere jaioterria zen Cremona utzi eta ibilbide luze horretan ia 1200 instrumentu egin zituela kalkulatzen da, gehienak bibolinak. Etxerik irten gabe bere instrumentuen magia munduan zehar garraiatzea eta haien soinua eramatea lortu zuen. Gaur egun bere Stradivarius instrumentu batzuek 100 milioi euro baino gehiagoko prezioa lor dezaketela kalkulatzen da enkantean. Ez dago bibolin baten musika bezalakorik munduan zehar mugitzeko. Bidaiatzeko presabiltza, Gure gaurko gonbidatuekin bidai ederra egingo dugu ere. Ata Uniker elkarteko Jesuse Izpuru etorriko da. Kepa Fernandez de Larrinoak antropologiaren eta poesiaren munduen artean bidaiatzera gonbidatuko gaitu. Eta Andertzu Bilaga musikaria gurekin izango dugu. Ark gidatzen duen musika eskolak 50 urte bete ditu eta ikasleekin kantu berezia sortu dute. Belaunaldi ezberdinak, estilo ezberdinak, bihar kontzertua eskainiko dute gainera, hau guztia ospatzeko. Honekin guztiarekin ez dugu pasaporterik behar, Bidaiatzeko prest zaudete? Guazen. Bai. Haizeak bidaiatzen duenean ez du paperik behar. Horregatik, haizeak jotzen duenean,
paperak egan jartzen ditu. Egunon, bizitzaren migranteok abenduak 18 ditu gaur eta osteguna da ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok mai Gorostiaga pozo egunon. Egunon guztioi, gora migranteak. Eta zuekin entzuleok Goiuri ez eizarandia egunon. Egunon! Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1085 garrena du, goizak 10:18 minutu abenduak ere 18, gu 18 izateko 15 falta, baina horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko prest etorri gara. Esandakoa, naiz irratian zaretela, bigarren kafean ongi etorri. Osteguna da, giro nahiko txukuna du Euskal Herriak. Guk badaukagu puntiu bat atzoko Gernikako saio bereziaren ajearena. Badakizue Gernikako bastran izan ginela atzo, nolabait Guggenheim Urdaibai gertatuko etzela jakin eta biharamun horretan honengatik borrokatu den gizarte zibil eta elkarte antolatu alako aitortza egin eta euren iritzi, sentipen eta bestelakoak bizitzeko eta egia esan oso saio ederra izan zenan Gernikan eta Busturia aldeko jendearekin egin genuena. Eta horrexegatik Goiuri pentsatut gaur goxo asteko moduko kantu hau egokia zela. Bai, gustatzen zait, All the Ways, The Secret Sisters eta Raila Montana ondiaren arteko elkar lan honekin abiatzen ari gara gaurkoa. Been pulling you in. Allow me to touch you, hold you, baby, just say when. I could work you like a... Eta gure txatera begirare jarriko gara, maite dutetan murgildu aurretik egunon nik ja taloa eta txistorra jandet, Diegorkak. Taloa eta txistorra? Gaur, zer da ba? Urretxu zumarraga inguruan izango da Gorka, Santa Lucia ospakizunak atzean utzi zituzten larun batean. Eta Santo Tomas da Laister, igandean izango da, baina oraindik ez? Herri batzutan mugitu egiten dute Santo Tomas. Ta Gorka beti aurretik, hori esan berda ere. Hori ere egia da. Bueno, aian besterik gabe erabaki du gaur taloa naizuela. Eta berak egin du. Hori ere izan diteke. Inigo, haze txapel ederra, inoiz ez zaitut ikusi txapelarekin. Egia esan uste dut irratsaioa txapelarekin ez dudala inoiz egin. Eta hemen katxondeo mordoa daukat, maik dio pinguino baten antza daukadala. Chili Willy, I'm Chili Willy. Marrazko izinetako pertsonaje ospetsu bat. Eta batez ere, sentitzen dut, niri estetikak ez dit eskatzen, oso gustora nago txapelekin azken aldian, baina gure kaskoak urruntzen dizkit belarrietatik. Dauzkat bi artile geruza, kasko eta belarrien artean, eta orduan pixka bat, soinu irratsaioaren errealizazioan, erreferentzia pixka bat aldatu zait. Beraz, entzuleok zerbait arrara somatzen baduzue, etzarete zuek nire gorritoa da. Muzut hori izango dela arazoa. Oso grazioso zaude, eskerrik asko Gorka. Nire maite duta da, ze ona, Bizkaibus eta lurralde guztitan aldeu mugi erabili. Horrek esan nahi du mugi barik eta bestelakoak elkartu zaizkigula. Hori da.
Euskal Autonomia Erkidegoan. Hori da. Bueno, ez da gutxi. Gehiegi ere ez. Bueno, eskakizuna, bazen eskakizuna, ez? Jendeak eskatzen zuen, ez dakit, barik txartelarekin Donostian, autobus bat hartu alizatea adibidez Azpeitira joateko, eta bueno, jarri dute martxan, eta antza denez, Gorkari ondo datorkio, beraz, gu ere posten gara. Oso ondo, Gorka, horrek emango diaukera, Gorkari oporrak hartuko dituen honetan, batetik bestera erres mugitzeko. Ander Zubiaga, ze ona, eta ze ona dantza diote mendik, 34. Eta beste mezu bat, aupa taun, zorionak ikera taun. Bueno, Gorkak dagoeneko gure kamaratik nunbait ikusi du, esan dugu gurekin izango nola Jesus egia da. Goizeko 10 eta 23 diren honetan, Mai Gorostiaga Pozo zure maite duta eta maite dut eza biak entzuna ditu. Bai, gaur, protagonista bakarra, Bilbo iria, maite duta eta maite dut eza. Maite dut ezarekin hasiko naiz, bi titularra, bi prentsa titularra. Pasaden astean irakurri nuen, horrelako titular bat, deian, jatzen dula, Bilbon eklipse bat izango da hurrengo urtean. Abuztuak 12. Osea, Bilbon izango da eklipsea. A ber, mesedez. Horrek zer esan nahi du, Santurtzitik ez dela ikusten, Getxotik ez dela ikusten, Gasteizik ez dela ikusten eklipsea, osea, titularra badirudi Bilbotik bakarrik ikusi daikela eklipse oso hori ez dakit, ez zai gustatzen. Horrelako Bilbo izen agertzen denean horrelako egoeran. Ez da izango igual, mitoaroaren kontzertuari buruzari dela? Ez, ados. Abuztuak 12 nasak dio, eklipse osotasun bat, franja datorrela Galizitik Mediterraneora, ikerketa txiki bat egin dut. Egin ezu, ados. Eta nire zalantza da, nola dago mundua, Mai? Baldin eta aurreikuspen gehiagorekin dakizkigun kontzertuak eklipseak baino. Baita ere. Gauzak, Baina sarrerak ez dira saltzen eklipserako. Sarrerak ez dira saltzen, baina Santurtzin ez dira sarrerak eratzen. Bai egia da, eklipse oso importante dela, espalditikan ez dela gertaturalako eklipse oso bat hemen Euskal Herrin eta baina ez da bakarrik Bilbotik ikusiko, eta askotan puntu hori, handitasun hori ez zai gustatzen, eta alde hortatik ez dut maite Bilbo. Bai, beste titularra, eta hau, Gabonetan elurra egingo du Bilbon. Eta titular hau izugarri gustatzen zait, eta izugarri maite dut. Gabonetan elurra egingo du Bilbon. Justo, abenduak 26-tik, abendu 30-ra. Zeren Eslava Polunin payasoa bere ikuskizuna Snow ekarriko du Arriaga antzokira. Eta nik izugarri maite dut Eslava. Eslavak dauka Paris ondon jauregi bat, Le Moulin John, dela sortzaile zentru bat, izugarria, payaso guretzat referente handi bat, El Circo del Sol Gonzalo Alegrian, 70 piko urte ditu, eta bere ikuskizuna Snow zoragarria. Ez dakizarera gutxi gelituko dira, baino erne egon, eta albo duzue aukera hau ez galdu. Bizitzan behin ikusi bardala Eslava. Maite zaitut. Where once the wind was at my back, now the sea's gone slack, no seabirds squealing. Has all of life gone off the rails, torn my sails and left me drifting. Utziko duzu hemen, frikikeria bat komentatzen, baina Misty Morning Rain kantu honetan, Reila Montan ari gara oraindik entzuten, haren kantakerak gogoratzen dit mordo bat, Rodríguez Searching for Sugarman artista, ez da Sixto zan, bere izena, Sixto Rodríguez. Sixto Rodríguez abeslariaren kantakera gogoratzen dit pilo bat. The falling rain, all is here and gone again. Moonlight so bright, softening upon the shore. All that was will be no more. Inork ezagutzen ez badu, historia oso kuriosoa da, Sixto Rodríguez estatu batuetako abeslari bat da, bere gaztaroan disko bat edo bi argitaratu zituena, arrakasta ondirik gabe, baina norbaitek horrelako diskoren bat Hego Afrikara eraman zuen bere maletan. Hego Afriketan diskori irratietan jartzen hasi zen norbait, jendeari gustatu, han kopiak egiten hasi ziren, eta handik urte askoren bueltan, norbaiti bururatu zitzaion artista hura, zeinak Hego Afrikako imaginario musikala nolabait definitzen zuen, edo imaginario musikal horretan pixua handia zuen, topatu behartzela, nonbait egon behartzuela, urte mordoa zeraman, Sixto Rodríguezek kantatu gabe, eta antxe espediziotxo bat, eta horren parean dokumental bat,
Searching for Sugarman, Rodriguez topatzeko, eta Sugarman kantoa entzungo dugu segituan, nolabait historia hau borobiltzen jarraitzeko, bira bat sortu zuten horren arira, eta mundu mailan aritu zen. Esango nuke Espainiar estatuan ere aritu zela, ez dakit Frantziako estatuan aritu ote zen, baina buelta handia egin zuen, Europatik, eta nolabait bere musika arrakasta, erabat alboratuta zuen pertsona honek, erore izan zuen, arrakasta handia, bai dokumentalaren ondoren, eta baita dokumental arke bideratu eta aurrera eraman zuen musika bira hartan. Eta hau kontatu nahi nizuen, gogorara zidiela. Eta oso artista berezia da Sixto Rodríguez. Goiuri ez eiza handia, zein da zure maite duta? Gaur ere maite dut eza. Gaur ere haserretik. Gaur baita ere. Nik ez dut zalantzan jartzen, haserre egoteko arrazoirik falta zaizunik. Baina bai jartzen dut igual zalantzan, saiakera kutsi egiten duzula positibotasunera heltzeko. Gauza baikorragoa gurera ekartzeko. Baina tira, zure autu hori balin bada? Begira, 2026-rako jarriko diot neure buruari erronka, maite dut ez bat aipatzen dudan bakoitzean, horrengo egunean maite duta izan behar duela. Ezin ditu dela 2 egunean jarraian. Hori ondo beteko bazenu, gutxienik 150 orekara eramango gintuzke. Bueno. Ez da gutxi, Hori da, bai. Oraintxe 80 zaude, ezkor. Baina 2026-tik aurrera. Maik barre egiten du. Bai. Matematika hutsak. Ados. Orain utziko didazu haserrean eta tristuran murgiltzen. Bai, noski. Ez ere tristuran, hemen tristura aldarrikatzen dugu. Bueno, kontua da, ikusi dudala Bizkaiko suhiltzaileek, bere buruaz beste egiten saiatu den mutil baten bizitza salbatu dutela, ez? Eta hau, ohikoa da, suhiltzaileei askotan egokitzen zaie horrelakoak egitea, baina hau eginda gaurkoan, ez dakite da bidetan agertu da, ze kontua da, suhiltzaile batek pertsona honekin konektatzeko bilatu duen modua izan da kolakau bat elkarbanatzea. Pertsona hau gazte hau zegoen Arrontegiko zubian, Barakaldo eta Erandio lotzen dituen zubian, eta bere buruaz beste egin nahi zuen, eta iritsi zen suhiltzailea, eta hizketan hasi ziren, eta suhiltzaileak kontatzen duenaren arabera, berak nahi zuena zen, denbora irabazi, beste suhiltzaileek sistema bat prestatzen zuten bitartean, gaztea bota etzedin, eta hitz egin pertsona honekin, ez? Eta orduan bururatu zitzaiola kolakau bat eskaintzea, eta elkarrekin kolakau bat hartuko ote zuten, eta gazteak esan zion, baietz. Eta kolakaua gaietakin hartuko zutela elkarrekin. Eta orduan, azkarre batean, suhiltzaile parkean, kolakaua prestatu zuten, eta eraman zioten gazteari. Eta orduan, nola bitxikeria hori duen historiak ez, kolakauarena atera da edabideetan. Eta orduan nijo naiz, albiste irakurtzera, eta ikusi dut, egunkari bateko webgunean 33 iruzkin zituela albisteak. Eta orduan pentsatu dut, ze inozoan ni. Seguro dala jende asko esanez, begira ze polita, ze historio polita, kolakaua, txokolatea elkarrekin. Ez, iruzkin gehienak dira, azetontakeria, beste mena bat atentzioa deitu nahian, bota izan balitzo beto, suizidatu ez den suizida bat, azetontakeria. Iruzkinak dira, izugarriak. Eta historioa da, pertsona bat hain gaizki dagoela saiatu dela bere buruaz beste egiten, eta beste pertsona batek lagundu diola, eta ez duela lortu eskerrak. Eta iruzkinak dira, izugarriak, eta gertatu zaite ez nuela, espero, eta nik pentsatzen nuela iruzkinak izango zirela, haze lan duina, Inigo izeneko suhiltzaile honek egin duena, haze hau paso Inigo, eta ez, eta geratu naiz, ez dakit, barrutik hautsita bezala. Ez zaita harritzen. Hautsita dagoena kaso gizartea da, horrelako zerbaiten aurrean erreakzioiek jasotzen ari bagara, baina egia da, basareak ere badirela espazio xelebro xamar bat, gizartearen isla neurri batean suposa dezaketena, eta beste neurri batean, agian ez direnak ez, pentsatu nahi dut. Nik ere ala pentsatu nahi dute, agian gainera
Horrere ondo oreka bilatzen saiatu behar gara, ze egia esan orokorrean iruzkinak egiten dituenak egiten ditu kexatzeko, ez? Askotan gauza bat ez dakit, tontak ere dirudi, baina hotel batera joaten zarenean bezala, ez? Zerbait gaizki ikusi balin baduzu, agian iruzkina utziko duzu, baina gustora egon balin bazara, agian, listo, gustora egon zara, eta ez duzu esaten. Bai, idatziko dut gustora egon naizela, eta orduan iruzkin gehiago daude gauza negatiboenak, eta pentsatu nahi dut hemen ere, kexa gehiago daudela, edo iruzkin itxusi gehiago daudela, horregatik, ez? Baina, zuekin elkar banatu nahi nuen, ze tristea geratu naiz. Nietzat oso paradosikoa da ere, porque guain dela batzuk urte desente esango nukela, Kolakau abesti ofizialak aldatu zuen bere letra, hasieran zeukalako negrito aipamen bat, eta bueno, gizarte presioa dio, edo denborak aldatzen direlako, berritu zuten letra hori, eta oso positiboa da egungo letra, eta oso paradisikoa da, entzuteak gaur, ez? Nik ere maite dut elkarbanatuko dut gure entzuleekin, eta pixkat iraganera begirako maite dut, atzora begira, ez oso urrutira, baina lehen aipatu dugu, ez, atzo astran egon ginela, eta nik erresistentzia pixka bat ere jarri nahi diot gauzen iraunkortasun ezari, edo hain azkar gertatzen den guztioni, ez, esfortzu handia egin genuen guk, baina bereziki ikaragarrizko lan egin dute hilabeteetan, antxe Gernikan eta Busturialdean Guggenheim museoa, ez sortzearen alde edo sortzearen kontra, ez, lanean aritu den Stop Guggenheim Urdaibai plataforma, eta antxe uste dut oso momentu bereziak bizizan du genituela. Uste dut Eider Gotxi, mugimenduko bozera mailerekin bereziki, oso gauza interesgarriak, indartsuak sortu zirela, patronatuak esan du, ez duela Urdaibain sortuko museo hori, eta badirudi gainera ez dela gertatuko etorkizunera begira ere, baina hausnarketa bat ere geratzen da orairean, ez, eta da, zenbat jendeak eta herri mugimenduak gainera inongo aitortzarik izan ez duen, instituzionaldetik inongo aitortzarik izan ez duen herri mugimendu honek, zelako lan egin duen, eta ze koste pertsonal dagoen horrelako, erresistentzia mugimendu baten atzean. Beraz, gaurko nere maite duta eurentzat, Eider Gotxi eta talde guztiarentzat, badakidalako gaur egongo direla, oraindik pozaren aje horretan, baina gorputza indarrez txikituta ere bai, eta horrexegatik galdetu genion atzo, gure irratsaioa amaitu aurretik. Ordu asko sartu ditugu hemen, eta beste leku batzuetatik kendu ditugu lagun, familia, eta hori guztia motzilan daramagu. Atzeden hartzeko momentua da, baina merezi izan dau. Inongo duda barik, neke honek merezi izan dau. Eta bidean ezagutu ditugun pertsonak, gehienak oso interesgarriak, nik behintzet niraikakin daramatzat betiko. Orduen guzti hori positiboa da. Nekearekin konparatuta, neke hartuko zaigu. Gabona pasatuta hori ja hartuta dago. Eta beste guztia hor gelditzen da, beraz borrokak merezi du. Eta hori da hemendik atara behar dugun ikasketa. Borrokak merezi du. Eta Euskal Herrian hainbat borroka daude. Eta borroka guzti horiek seguru, txikiagoak edo handiagoak guztiek mereziko dute. Eta jentea dudan badago lakoetan sartu edo ez, nik animatzen ditut benetan zingesten badute sartu daitezen. Ze bakoitzak bere aletxoarekin gauza handiak egin ditzake. Eta banaka eskara ezer, baina taldea egiten dugunean gauza handiak egiten ditugu.
Banak azkar ezer, baina taldek aritzen garenean gauza handiak egiten ditugu, esaldi horrekin nolabait, maite dut hau amaitu nahiko nuke, atzo Iderregotxik esandakoen artean asko nabarmendu daitezkelako, baina ziurrenik hau ezta, zenolako, asebetetzea duten egindako lan horrek guztiak emaitza bat egin duelako, eta tira, behondei elementik nire maite duta, atzo ere nolabait nabarmentzen saiatu ginen elkarte horrentzat, Stop Guggenheim Urdaibai plataformako kidentzat. Gezur guztiak kabitzen dira zuen Atzo Gernikako Astraren 20. urteurrena ospatzen aritu ginen. 2005an okupatu zuten gaztek arma fabrika zahar bat kulturari herrian espazioa egiteko. Urte berean, handik 89 kilometrotara, hainbat lagunek elkarte berri baten aurkezpen ofiziala egin zuten, eta horrela, Ataunikar jaio zen. nahi genuke gau neuririk ez duen zauria nola zaintzen da irrifara. Tira bai, aurkezpen ofiziala 2005an izan zen, baina jaio 2004an jaio zen. 11 lagun elkartu zirenean, Ataunen nahiko itzaldua ikusten zuten kultura suspertzeko eta indartzeko. 2 hamarkada igaro dira eta helburua ez da aldatu. Kultura eta historia ondarea jasotzea, gordetzea eta zabaltzea. 20. urteurrena ospatzen aritu ziren pasaren urtean, baina ez pentsa lasaitu direnik, agenda betea baitute. Eta guk gehiago jakiteko, Jesus Aizpuruak gonbidatu dugu gurera egunon. Egunon baita zuei ere. Aipatu dut, 20. urteurrena ospatzen aritu zinetela pasaren urtean, ez? Jaio 2004an jaio zen, 2004tik 24era, 20 urte, eta askotan oinarritzen gara, urteurrenaren, urte horretan, ez? Gaurten 20 urte eta ospakizunak, baina gero zer, orain urrengo urtean gaude, 21. urtean, eta zuek lanean fin jarraitzen duzu. Bai, 20. urteurrena izan zen, baina besterik gabe. Zan, ospakizunik izan, bakarrik gogorapen bat. Aurrera jarraitzeko indarra egindakoaren balorazioa egin zen da. Besterik gabe eguneroko errutinan jarraitu genuen lehengo asmoekin, ekimenekin, aldala gauza berriek txertatuz. Bintzet, hildo nagusiari eutsiz. Beraz, mugarri, baino inungo balantzarik sortu etzuen mugarria, iritsi eta segi lanean hori egin zenuten. Bai, gutxi gura bera urteetan zehar, alamoduzko urtean zeharreko egitura bat ego badegu, hainbat arlotan da horri jarraitzea besterik ez dugu egin. Hainbat arlo daude, nahi bazue gero adiraziko ditugu. Aipatu dut nik, helburu batekin jaio zela ez, kultura suspertzeko eta indartzeko asmoekin. Aldatu da, helburu hori urte hauetan? Ez, hori sortu zaren, herri txikitan, Ataunen bezala, herria zeon oso politizauta. Orduan, politika zeon, eta kultura zeon albora utzita. Eta pentsau gendun, hori ezinezkoa zela, eta elkartu ginen, jende ezberdina, baina ala jarraitzen dugu, eta hasi gine pixkanaga Iker izena jarri genion, eta ikertzearekin, jasotzearekin, orduan elkarrizketa bat grabatzen, da hasi ginen pixkana, eta gero jarraitu dugu, ekimen, gure ustez, aurrea behi da interesgarriak dirina. Adibidez, herri bisitak, ez? Ia badamatzago urte batzuk, eskolako aurrekin, eskolan azkenek urtea egiten duten aurrekin, urren urtean, 11 urtekin edoia, herritik joan eken dira. Lazkaura behaseina edo, horre joten dira. Orduan, joan baino lehenago, pixka bat herria erakutsi ez. Orduan, ibilaldi bat eken dugu, pare bat irakasleekin, herrian, herriko bazterrak eta lekuak eta erakutsiz, toponimia, mitologia, nundi noa, dabitzen, non bizi diren, badakigu, gero, berandu izango dela. Ea zerbait, geratzen zaien. Eta holaxe, jarraitzeko asma dugu. Eta ze erantzun jasotzen duzu, beraien gandik?
bueno, beraintzako goiz pasa politi izaten da, eskolatik kanpo eta nahiko libertatea, ez? Baina, aurten esate bateako, bukaeran inkestatxo bat egin diegu, inguruko lekuei buruz, eta bar da, ondi nahiko batzuk bai, badakite baino, toponimia adibidez, ikusten da, gatzerari dela, maila hortan, adin hortan, hortik gorako artean ere, bai, bien artean, orduan, hori ere kulturaren zati da, eta hori galtzen badeu, ja, lekun izena galtzen baditugu, norgean ere, gure izena ere galdu ingo deu, eta, bueno, aurten ere, datorren urtean ere, egingo dugu, saio bat. Horiekin, ikasleiekin, eta bestelako bisitak izaten ditugu, kanpotik etorritako, eta horiei berdin, erakusten zaie, daukaguna. Egiten, transmisioa oso garrantzitsua delako hori behin eta berriz aipatzen dugu irratsaio honetan, ez? Eta egiten duzuena erakustea oso garrantzitsua da baita ere. Aipatu duzu, hainbat pertsona ezberdin elkartu zinetela elkartea sortzeko, eta orain, zen bazarete? Bueno, zenbat, berrogeita, zenbat, gera bintzet. Zera, kuota, txintxo, ordaintzen dugunak, ez? Dugunok. Baina, horietatik gehien agartzen dute parte, batean, bestean espada, hor gertatzen da, bertan bizi dinak eta kanpoan diasporea, esaten digun hortan ere, badira. Hortan, lautatik bat edo, kanpoan bizi da. Ni ere, kanpoan bizi naiz eta ardura batzuk izan. Aipatu dizuzu, herri bisita egitatuak, baina bestelako kontuak ere egiten dituzue, baztakit hitzaldiak, erakusketak, eta orain okerrez banago kontzertua ere, gabonetako kontzertua, gainean dago, Eguberri kontzertua, Jose Kerejeta gogoan, kontzertu berezi antolatu duzue, larun baterako, arratsaldeko 7:00, Ataungo San Martin elizan, ez da? Bai, zorionez, San Martin elizan badago organo barroko romantikoa, aditua diotenez, esaten duten 1760 batekoa. Oñatiar Lorenzo Arrazolak egindakoa. Da orduan, urteetan ane onda, eta baina urte batzuk berritu zan, da orduan, organoak behar du berritu berrik ez, baizik astindu. Orduan tarteka afinazioa eta izaten da. Da horren bueltan, urte askotan izatzen Jose Kerejeta hori bertako organo jole, ura joan zen, eta antxezegon soinuak antzeden barruan, baina zira entzuten ez. Horren betxauen duen hori astindu bat ema hortzitzaiola, eta lagun bat, lazkautar bat, Iñaki Sánchez egin duen, organo ikasten ari zan, musiken ikasten ari zan ikaslea, baina oso argia, etorriai hilen behin edo, ikasle batzui, emango zien, organoak usteko, klase batzuk, eta bar. Lasi ginen, erdi izean, eta hor jarraitzen dira, 4. urtean, eta badie 3 ikasle, hasieran kanpokoak hasi ziren, nahiko helduak, eta oain kanpoko bat beste, eta gero bertakoak, guri interesatik bertakoek ere, gai horrekin lotzea, ez dela kanpoko ikasi, eta bitartean organoak bizirik jarraitzen du. Igualtzen naiz, guain dela aste batzuk, gaiaz pixkat aldatzen, aipatu genuen hemen Ataungo Barrunbeak liburuaren aurkezpena, Fontelarena, Ataunik erretik argitaratuta, eta nahi atentzio izugarri ditu zidan, esaldi, Ataunen badago oraindik gizakiak zapaldu gabeko lekurik, edo, bueno, hor barruan badaude oraindik leku pilo bat, inoiz ez garela jun, Ikasleekin bisita egiten dugunean, Elizara ematen ditugu eta organo ere, eta organon barrua ere akusten diguan dauden, eta esaten de, 4.000 tutu, eta auspoa bera, oain, elektrikoa da, baina garai batean, hori bilitakoa gera. Garai batean, ospotzailea behartzuena, organistak. Ordan, argia joaten zenean, akolitok edo, apaiz laguntzailei, torriai, gora, eta astindu, eta bestela organoak aizeri gabe, ez du funtzionatzen. Orduan, horrekin, gauzoekin, harritu egiten dira, eta bertan dago, ez dago.
Kalifornia jomarri, gauza harrigarri usteko. Gauza bitxia. Aipatu dugu, gainari ginen organoarekin, musikarekin, leizeak aipatu ditugu, hemen argi dago, ataunik behintzat, hemen ikerketa erdigunean jarrita eta kulturaren sustatzea erdigunean jarrita, alor pila bat ikutzen dituzuela, ez? Izan daitekelako bat kultura, izan daiteke beste bat ingurumena, historia, ondarea, denetatik. Bai. Nola antolatzen zarete? Bueno, aleginak 13 omen dirata, saerak, hori biltzen gea, 9, 10, alegin zen da. Orain arte ondo moldatzen gea, bakarlana ez da, baina batekin da bestekin lotuz, orain arte, esperologian zorionez, leku karstikoa edo karaitze, dau, aralar inguru hortan, hor sortzen dira kobazuluak. Garai baten, Arin Dorensoro apaisak egin zuen Alamuzko katalogo bat. Arrezkeo, zuk aipatu ezun zela, beste Ion Fontela, pasapiztionek, dana miatu ditu, eta handi aurrego sartu, eta orduan, esperologik aurrerakuntza ikaragarri egarri du. Lehen iristen etzien lekuta iristen dira, eta mundu mailan ere leku harrigarriak zera topatzen ari dira, esperologiari esker. Orduan, azaleratzen ari dira pixkana, hainbat leku, baina hori, nik uste hori, sekula ez dala bukatuko, eta gero, hoiei buruzko indusketak egitea, horrek lan luzea dauka, eta orduan beste belaunaldi batzuk ere jarraitu beharko dute. Horregatik komeni da, gu baino gazteagoak, ere gauza horietan pixka bat lotzea, bestela hor bukatuko da gure historia. Eta nola ikusten duzu? Belaunaldi arteko transmisioa, badatoz ezagit ikerlari gazteak, elkartaren inguru marietan badaude gaztetxoak, ze elkarte askotan eta askok elkarrizketa askotan esaten digute, ez? Arazo hori ari direla edukitzen, ez da torrela atzetik beste belaunaldi bat helduko diona jardunari. Nik uste, ziren, eskorri izatea erresa da, esaten dugu gazteak eta gizero da. Ez, pixkanaka badaude. Beti bezala, lehen ere gazte guztiak ez ziren gauza guztietan implikatzen. Orduan, beste ekimen badaukagu aldizkaria, nondik aldizkaria, eta hor bertan ere, dauneako, gu baino asko ze gazteagoak diren, motikotan eskak, ari dira beraien ekarpenak egiten, orduan horrek posten gaitu. Aipatu dut denetarik dagoela, ez? Eta urteko egitaragoari begiratuta egon dira liburu aurkezpenak, egon dira hitzaldiak, Itano ikastaroa ere bai, eta baita adimen artifizialari buruzko hitzaldiak ere, hor ere, erronka berriei ere saiatzen zarete usten. Bai, lehengo kontuak eta oraingoak, memoria historikoa ere bai, hasieran Ataunik errezala seginen, da gero beste elkarte batzukin batea, eta hor jarraitzen dugu bide iriki nahian, frankismoakin gaude pixkat lotuta, baino nik esaten dena frankismo horretik ere memoria historikoa herrina, handago eta hori aztertu behar da, eta ondorengoa, etengabeko memoria hori. Eta galdera ez izut ondo ulertu. Adimen artifizialaren hitzaldiare egin zenutenez, aurrera begira ere jarri zaretela eta... Adimen artifizialan inguruko hitzaldi hori, egun berean bertan bera utzi zan, izlariak ezin zuelako. Zerbait gertatzen. Orduan, udaberri aldeo, pentsatzen horri heltzea, gai hori hor dago, hainbeste entzuten da, badakigu gutxi hori behaz esango don. Hainbestik informazioa da, sare sozialetan da baina aurrez aurre gauzak entzutea, nik uste horrek balio handi daukela, jendea, hala, aitzeki hortan, herri txikitan batez ere, jendea elkartu ekin da. Bestela, eta herri handitan berdin, Naiz eta asko ez izan. Kultura oso minoritarioa da. Orduan gure entzulei ere deia egingo diogu,
xuxatzeko, ataunikerren webgunea badaukazute, atauniker.org, aldizkaria ere, nondik aldizkaria aipatu duzu, eta bueno, esango dioguntzeluei, interesa balin badute ere, ez dakit, bazkide egin daitezkela, ez da? Bai, ez da oso garestie. Ja, debaldekoa, 30 euro urtean. Nahiko simbolikoa da. Eta bitartean, aukera, informazioa, publikazioak, bueno, nahi honak, ata honekin lotura izan, naiz bertan, naiz kanpokoak sartzen diren horrek ematen dio poza, baina, handi badaukate, ari hori oraindik etengabe dago, ez? Horri eutxi beharra dago, eta bitartean aurrera. Eskerrik asko, Jesus Aizpurua gurera etortzeagatik, pixka bat ezagutu dugu gehiago zuen jarduna, eta adi jarraituko dugu, zuen egitaragoa, eta esan bezala, entzulei ere, deia egiten diogu, begiratu dezaken, miratu dezaten webgunean, eta informazio gehiago nahi badute, eskatzeko lasai, ondo pasa larun batean. Berdin. Ateatzen da, uste du. Seguro baiet, eskerrik asko, Jesus. Zei bai, rengo arte. Entzuleo, goizeko 11:40 minutu, Gorka Orbizuren zilarra entzunez, egingo ditu hurrengo minutuak, eta segituan, gonbidatu gehiago, eta gai gehiago ere hementxe bigarren kafean, naiz irratian zarete. Mila motibo Tabadato Negarra Zure begiak Zilarra Dena aldatzen ari da Horren azkar Denak etxita gaudela Galderak bakarrik eginez Ta zerurantz begiratzen dute Egal egiten aztu dutenek Ia denek Tabadato Negarra Zure begiak Zilarra Den aldatzen ari da Horren azkar Denak etxita gaudela jada Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri Naiz irratira.
irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko bannerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizinak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Goizeko 11:47 minutu entzuleok eta aurrera egin behar dugu. Gai batekin ere nolabait azken orduetan aritu garelako edo izan duelako, eman duelako zer aztertua eta zer hitz egina. Aldarri batzuk agur honetan, egun nahi nituzke etzan, ganbarakoan enetrikota kendu baitut holtzan presan, ta publikotik orxistu batzuk entzun ditut esan. Baititiak ditut eta ileak barkatu ez gira mezan. Oni matxismo deitzen zaiola gaurkoan behar dut esan. Silabak ere balio bezan, norberak pentsatu dezan. Silabak ere balio bezan, norberak pentsatu dezan. Elisabet Txandi ari ginen entzuten bere bukaerako agurrean, zuberuan muskildin izandako bertso saioa, joan den aste buruko larun batekoa. Silaba txapelketaren bigarren faseko bigarren kanporaketa. Hori da, eta bertan, trikotak entzerakoan, jertxeak entzerakoan, publikotik horbaitek txistu egin zuen eta horri heldu eta horri erantzunez jarri da bertxotan. Erantzun ederra eman die, bereziki gustatzen zait bukaerakoa ez, ea hausnartzeko deia egiten du ez, eta zer pentsatua ematen duela, ze badirudi, hasi ziren txapelketak duela hilabete batzuk, Nafarroko finala da jokatu zen, larun batean izango da Bizkaikoa, Xilabakoa dentzat pixka gehiago falta da, eta iruditzen zaigu eremu horietan antxe gaudela gu euskaldunok, gu sanok, gu pertsona zintzo kulturzale eta ez zait zer gehiago. Hor geratu ze, hortik nahiko zenuke jarraitu jartzen progresista, eta hor ja zalantzak sortzen hasi zaizkitu. Moralki ez da egitez, denak antxe gaudela ja pertsona ikasiak eta pertsona irakurriak eta dekonstrukzioaren lanak eginda eta antxe agertzen zara eta bertsola txapelketako faseetako batean, saio batean emakumezko bertsolari bat igotzen da goltzara, jertxeak entzen du eta txistuak entzun behar ditu. Eta, uste dut oso ondo egin duela berak agurrean azpimarratzen matxismoa dela. Zegongo da oraindik baten bat etxean pentsatzen duena, gainera, berarentzat ondo, jertxeak endu duela eta zegor putz politia eta horregatik egin dugu txistu. Eta ez oso ondo Elisabet esateagatik, hori matxismoa dela, eta ez dugula onartuko, eta bertsozaleok ez dugula onartuko, bertsozale elkarteak ere gaitzetsi du erasoa, eta haize saio asko geratzen dira aurretik, eta badakite zela azkena izango, baina izan bedi. Izan bedi, zalantzarik gabe eta inongo espairik gabe. Goaz aurrera, goizeko 11 minutu pasatxo ditugun honetan, azken ordukoari heldu behar diogulako, eta hortarako Bilboko estudiotara egingo dugu segituan bidaia, Antxe Itxaso Leone lankidea dugu, eta Itxaso egunon?
Egun bai, azken ordunetan jakin dugu emakume batek salaketa jarri duela Adolfo Suarez Espainiako gobernuko presidente ohiaren aurka nagusikeriaz eta larderiaz egindako abusu eta sexu eraso jarraituengatik. Adingabea zenean hasi zirenak Espainiako poliziaren Madrilgo familia eta emakumearen arretarako unitatean abenduaren 9an aurkeztutako idazkian jasotzen denez. Salaketa horretan jasotzen denez, gertakariak 17 urte zituenean hasi ziren 1982ko azaroan eta 1985ko amaierara bitartean luzatu ziren, bai 2014an hildako abokatu eta politikariaren bulego profesionalean, bai haren etxebizitza partikularrean. Salatzaileak deskribatzen duenez, 3 urte horietan hainbat ukipen jasan zituen, felazioak egitera behartu zuten akusatuak bere gorputzean eiakulatu zuen eta koitoa bortxatzen ere saiatu zen, hori guztia bere baimenik gabe eta larderiaren eta nagusitasun abusuaren ondorioz. Idazkian gogorekarri du halaber, Suarezekin bere bulego profesionalean izandako lehen topaketan, Suarezek esan ziola bai berak, bai Juan Carlos erregeak bazekitela aldez aurretik 23ko kolpea emango zuela eta tropek gorteetara iristeko behar izan zuten denboran Valentziatik irten zirela uste zenetik, bazekitela kolpeak porrot egin zuela eta horregatik geratu zela hain lasai bere eserlekuan eserita eta esan zuen ez zuela inolako meriturik. Hori azken ordukoari dagokionez eta gaur goizean ere aipatu dugu 3 pertsona zauritu direla ostegun honetan Bizkaia 6-7 errepidean Erandio parean izandako istripu batean, 3 ibilgailuk eta autobus batek talka egin dute segurtasun sailak jakitera eman duenez. Ezbeharra goizeko 8:10 gutxi aldera gertatu da eta ezkerreko eta erdiko erreiak itxi behar izan dituzte. Ondorioz, 3 kilometroko autoilarak sortu dira berriki amaitutzat eman dituztenak. Antza denez, autoetan zihoazenak dira zaurituak, arin zauritu dira dena den eta iturriek ez dute oraingoz argitu autobuseko bidaiarien artean zauriturik aldago. Hori ere trafikoari dagokiona eta besterik ez, oraingoz 12etan itzuliko gara azken orduko gehiagorekin eta eguneko informazioa errepasatzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera egingo dugu eta bai, eguerdiko 12etan informazio gehiago jasotzeko aukera izango du hementxe. Naiz irratian bigarren kafean zarete entzuleok eta hurrengo gonbidatua segituan aurkeztu behar dizuegu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kantatu nahi, orduan kantatu, dantzatu Bilbo, Alkiza, Kanada, Zuberoa, Amerikako Estatu Batuak, Londres, berriro ere Alkiza. Kepa Fernandez de Larrinoak ez daki geldirik egoten, eta eskerrak. Bere geldi ezintasunaren ondorioz, besteok ere ikasteko aukera daukagulako. Antropologo, irakasle eta idazleari esker, gehiago ezagutzen dugu Gladys del Estal, gehiago ezagutzen dugu Zabaltza kasua eta gehiago ezagutzen ditugu gure dantzak, festak eta ospakizunak. Gauza batzu ezin dira programatu. Eta espero bezala, aurre ikusten genuen, liburuz beteta ekarri du hementxe boltsa, eta liburuekin etorri da gurera Kepa Fernandez. Ikaragarri polita iruditu zait, sartu eta esan dionean Mairi, bai, bazpade txuletatzu ekarri izkiat eta txuletak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 liburu. Asko esan nahi du ez. Asko esan nahi du, eta gu posten gara, eta horregatik gonbidatu dugu bigarren kafera, kafe bat hartzera, naiz eta ez dakidan, Kepa, hauxe lehenengo galdera gaurkoan, ea norbaitek kafe eskaini dizun. Gaur ez, zanez, nik nire buruari bai. Eta nahi aldezu orain kafea? Hartuko nuke, bai, uste hartuko nuke. Kafea, nik jarriko diot kafa. Deskafeinatua badugu bai, jarriko dio nik, nire esku. Bueno, orain bai galdera serioagoak hementxe dugu eta esan bezala Kepa Fernandez de Larrinoa, eta nik aipatu dut antropologo, irakasle, idazle, 3 horietako zeinekin identifikatzen zara gehiago?
Zaila da, batera etorri dira, nik irakurtzale handia naiz, amorratu naiz, eta irakurtzetik agian idazterako jauzia emango nuen, eta hori idazketa zera irakurtzetik etorri da, eta irakastea bizimodua izan da, bi horreneko bi hoi lotuta, orduan pixkate, una gauza pixkat homogenio eman du horrek bai. Festak aipatu ditut nik, ospakizunak, dantzak, ikasi dugula, zuri esker, zure ikerketa esker, gehiago dakigula, baina anitza da, zure ikerkuntza esparroa, ze gauza asko landu dituzu, eta nik ere aipatu dut, leku askotan egon zara. Bai, esaten dute el que mucho abarca poco aprieta, eta duen pixkate, bai, ni jakin minak eraman nahu gara ona, ezta? Euskal mundura, antropologia anglofonoaren mundura, baita ere Ekuadorren ez zuzea aipatu, baina Ekuadorren izan naiz hango Amazonian, hango indigenekin ikerketa eginez, baita ere aizuzen ere, irrati saio bat hango kofan jendearekin haien hizkuntzaz programa bat, proiektu bat aurrera eraman genuen, formakuntza eta gero irratia tresneria, eta era berean irratsaioak bai. Orduan bai, jakin gurak eta agian egon ezinak, gelditu ezinak, eta bai, jakin gura eta bai. Bakit hau galdera zaila dela, baina badaukazu ikerketa lan kutxunik? Berezia egiten zaizun baten bat, edo bereziki arro sentiarazten zaituen baten bat? Bai, Izueroko pastoala, maskaradak, oso unkigarriak izan ziren. Ekuadorrekoak bai, parte handi bat. Bai, nik uste dute Zuberoko unkigarri izan dela, bai. Batez ere, teoriaren barruan sartu nahi zenean, poesian altzian zer dagoen, onundik etorri izan, antzerkia, rituala, pertsonen kontzientzia, gai horien inguruan, bai, lehenbiziko kontzientzia, lehenbiziko espresaera, sentiberatasuna, horiek dite bai kutunenak, eta nik bai agian nola izan bai nahi Zuberoko toki horietan, antzezpen horietan parte hartzaile bai ikertzaileaz gain, orduan barrutik ikusi dut sentitu zirrara hori, eta agian kutunena bai hoxe dut bai. Bai, esan dezakegula, Kepak, inauteria, adierazpen performatiboa, antzerkia, beti oso presente dagoela zure lan guztitan edo gehienetan. Ikusi dute bai horre el teatrizu doble liburua, uste dut garrantzi handia dauka antzerkiak eta espresioa zure lanetan. Bai, agian nik ez baitaket ni noraino naizen pixkat autista bat, eta orduan ez oso soziala, eta orduan nola horri aurre egiten diodan, olako ikerketan, eta olako harremanetan sartuta. Pixkat, oztopo komunikatibo horri aurre egiteko estrategia hau bilatu dudan, bizitzan, pixkat ola jende artean ibiltzeko. Eta atentzio ditzeite bai, zure argitalpen bat, nola kontatu evoluzioa umei. Ez da umentzako liburu bat, baizik eta, guztiok hausnartzeko, edo nola jotekla hori, umengana iristeko evoluzioarekin. Bai, eskatu zidaten liburu hori onartu nun, idaztea, arrelde batetik, evoluzioa antropologian beti presente dago, horrean dago, banik antropologia soziokulturala ikasi nun, beraz, evoluzioaren kontuk laga gelditu ziren nire formakuntzan, hala ere, nerabean eta Unibertsitate joan aurretik eta Unibertsitateko lehenbiziko urtetan bai, nik neure kasa alako liburuak irakurtzen nituen, ez da? Eta garai hartako evoluzio nozioak eta gaur egun oso asko aldatu dira, ez da? Baina,
Bai, eta liburu hori nitzako importante izan zen kognizioan oso barruan sartu nintzen. Eta kognizioaren, garapena. Eta burmuinaren tamainak eta neuronen konexioak eta zenbat burmuin mota ditugun, bai gizakiok eta baditugu, bai, homo sapiens zani, dentalari dagokiona, baina baita reptilei eta narrastioi dagokiona, eta aurreneko mamiferoi, bai, ez da. Eta, hola nitzako, bai, umentzako liburu da, umeik evoluzioa kontatzeko, esan nahi baita zea dela. Kuadroak agertzen diela, galderak erantzunak, beraz, gurasoek edo irakasleek eskoletan, gida bat izan dezaten, nondik nora, gai hau jorra daiteken, esan dezagun. Ginenean erreza zirudien. Musika ego dugu eta aukera eman diogu Kepari kafea dastatzeko, bestela hitz egin eta hitz egin bestela aukerari gabe, oztu egingo zitzaion. Eta horrelako lan marduleen artean, liburu potolo ikerketa luzeen artean, batzuetan olerkiak. Eta nola iristen dira olerkiak zuregana, nola iristen zara zu olerkietara? Ez dakite zein retrospektiba esateko ez da, atzea begira. Ni hasi nintzen, Bilboko naiz, eta han Bilbo nintzala, euskera, Bilbo nintzala, 17 urteekin Madrid antropologia ikastera joan nintzen, eta, giro hortan, euskara ikastekotan, eta ni erdalduna naiz hola etxean jaioa, eta giro erdaldunean azitakoa. Odonek euskara 17 urteekin euskara ezagutu nun, eta irrikan ikasteko. Todon baserrietan, eta hola eta biltzen nintzen, morroi, euskara ikasteko. Tolosaldean, normalian. Eta hor nintzala, momentu baten Bilbon pisu bat hor parte zarrin, goiko parte zarrin, noingo toki Zabalburu azpi arte hortan, barrio auzo berezi horretan, han pisu bat hartu nun, piskat palanka, horrez, gurasote. Eta bohemia hortan hasi nintzen idazten, pixka nire sentimenduak, nire ikusten nitunak barrean agertzen zitzaidana. Eta hola, agertu zen, eta agertu zen bazela Bilbon poesia sari bat, Gabriel Aresti, izenekoa, eta, poema josi nitun, bialdu nun poemarioa, eta zoritzarrez sarian eriman zidaten. Ea kondena jaso nun poesiaz gehiago idatzi behar nula, segitu behar nula. Eta hola zertatu zen. Eta gero zaren biziko poemarioa, gero Tolosa torrentzen izan, alkizan 83an, baserritarren hitzak eta bizimoduak eta gauza guzti horietaz saio bat idazteko. Eta poema batzuk idatzen ditu, eta Tolosan San Juan poesia zaria o literatur zaria pasan, bialdu nitun hor nitunak eta kondena handiago. Ekalte handiago egin zidaten, saria batean, ze horrek idatzi behar dut, eta orduan idaztearen tormentu horretan segitu dut poesia idazten. Barez goztik, idatzi dut, eta poesia eta antropologia. Eta, antropologia gehiago zentzu akademiko baten, zen, azken unibertsitatean ogibidea baldin bada, idazkera struktura berezi bat eskatzen dute, eta orduan, estiloa eta teknikak eta
modu batekoak dira. Eta poesiakoak zero kontrakoak. Orduan pixkate tirabira tensio handi bat badago. Eta horri bigin ez tensio horretan. Aipatu dut, nik hainbat herrialde aipatu dut Kanada, aipatu dugu Ekuador, aipatu ditut Amerikako estatu batuak, Londres, orain, denbora batean geldirik egoteko asmo duzu? Bai, gauza personalak diela eta bai, nik nire buruak eta nire bihotzak eskatzen dit beste zerbait, ez da? Baina, itxoengo dute pixkatagian 2 urtez, eta hor bizirik irauten baldin badugu, ikusiko dugu zer egin, baina, buruz asko mugitzen naiz. Fisikoki nire muga dira Alkiza, Tolosa, Bilabona, gehienez Donostira noiz behinka, baina, Donostin ez dago gaur egunean giro handirik, honik ez dut ikusten giro handirik, zean nire burua lasai sentitzeko. Orduan, hemen ibiltzen naiz. Bilabona, Alkiza, Tolosa, hor. Zuk aipatu duzu, geldirik zaude, geografikoki, edo etxetik mugitu gabe, baina ez zara geldirik egoten inoiz. Ez, burua beti kia dariola. Oendala gutxi adibidez, argitaratu duzu Estos ojos afilados, poesia liburua gaztelaniaz, oendala hilabete bat. Hemen aurrean dakat ekarri dut bazpare. Madrilen argitaratu dute, eta, pozik nago esandako kritikarekin, argitutako argitarekin, editorialak oso hitz politak esan ditu, oso antropologiko dela dio baita ere, eta orduan, posten naizen ikusten dute momentu honetan posible zaidala poesia, antzerkia eta antropologia lengoia ezberdin batez artikulatzea o nahaztea, artikulazio bezala nahazte hitza egulertuta. Izugarrizko bitxikeri irutza zaite liburua, bakizu, batez ere niretzat, bigarren parte hori butoarekin proposamen hori egiten duzunean ez, olerkien bidez proposatzen duzu buto dantza, buto performantzetarako aitzaki hartuta gero beraiek interpretatzeko eta izugarri ausarta irutza zait eta oso interesgarri. Aposten ez zuk hori esateaz, ez antzerkin burutik zatoz, zaude, eta egonko zara, luzez, eta beraz, buto performatibitate o antzerki mota honek zer ilotzen diot, ezta? Gorputza erreari zahartzeari egoera latzgarri bati. Eta poemario osoa zeda bi pertsonen arteko harreman berezi batez, baten bikote honen pertsona baten azken segunduak gelditzen zaizkio eta kontzientia da, ezta? Eta biak alkarrekin daude alkarri begira. Eta duen begi horiek ze ikusten duten, zer barrenatzen duten, eta ez ere esan gabe ze ulertzen duten, ezta? Alkar nola bat sentitzen duten. Eta buto espresabide horren bitartez hori moldatu edo gorpuztatu irudikatu nahi izan dut bi dantzarien mugimenduen bitartez. Pero berek buto dantzariek egiteko, ez da nik sentimentu sorta bat, sentimentu elkarrizketa sorta bat deskribatu dut, dantzariek bek sentitzen duten bezala, ikusten duten bezala adierazteko. Nola dala da, bertsolaritza zazia pixkat hemen kontu hau, eta bertso jartzailea badago, eta bertsolariak badaude, eta gian analogia hori dagoela esan genezake.
Zure olerki gai jartzaile bezalakoa edo. Entzulei pixka kontestuan jartzeko, buto dantza zer den, eta hori, bigarren munduko gerra eta gero sortzen den dantza garaikide mugimendu oso berezia Japonian, ez? Bai, badu erritualat tradizionalak akotxartean zen, Japonen teatro antzerki klasikoa da, no, kabuki, eta beste formula batzu baik poesian eta poesia kantatua. Eta hor, bigarren gerra, munduko gerraren ondoren, batez Nagasaki eta Hiroshimaren esperientziat jasan da, korputzak erreziren argazkiak ikusten dira horre biluzik gorputzak auskaratsuak begiak trauma bat batez ere biziraun zutenak esperientzia txar hori lazar hori biziraun zutenek trauma ikaragarria izan zitzaien zergatik ni eta zergatik ez beste hori eta Japongo bizitza osoan oso memoria historikoa oso traumatikoa zaiet. Eta buto agertzen da horri erantzuna emanez, erantzun artistiko, estetiko, minbera emateko. Eta hor sortzen da mugimendu mota batzuk gorputza apaintzen da modu berezi batez da hautsak zela mamuak balia bezala gorputza bera lienzo bat bada ez da, eta han pintatzen baita Hiroshima eta Nagasakiko ondorio horiek. Eta hori ikusi nun aproposa nire historioa beste modu batez kontatzeko. Azken baten liburu hau, eta horretik beste bi liburu poemario erderaz idatzi ditudanak historia honetaz diar dute jirabira. Hemen beste modu batez egiten dut, eta poemarioaren barruan gauza bera buto hartu dut nik kanpotik egoera hori ikus dezadan saiakera hortan bit. Aipatu duzu, antropologia desente dagoela zuen olerkietan, zuen poesian. Alderantziz, nun kokatzen da poesia ikuspuntu antropologikotik? Galdera ona, hor poesia, asko kuste dugu poesia lehenbiziko humanitatearekin batera sortu zela. Eta orduan nolako momentu izan zen, eta nolakoa zen poesia hori. Orduan badira antropologian ikasgaia izan da. Eta batzuk joan dira, lehenbiziko kognizio hori hitzen bidartez. Eta hor ikusten da poesia guk mundu moderno honetan ezagutzen dugu, guretzen dugu zea dela. Liburuan idatzitako hitzak, ez da? Orduan paperean eta norberak bere isiltasunean edo beren bakardadean edo beren burukotasunean irakurtzen duen gauza bat. Baina berez, poesiaz zentzu primitibo, astapenezko horretan ulertuta zera da. Poesia kantua, mugimendua, apainketa, gorputz apainketa, uidana batea. Orduan, baduzu ekintza fisikoa, ahozko ekintza, eta baitare
melodia, ez da? Soinu berbala, soinu musikala, eta gorpuzkera mugimenduan. Hiru gauza horiek batera sortu zuten poesia. Eta poesia omen sortu zen kontzientziarekin batera. Bata bestea gabe ez daka horrek ez daka zentzu handirik. Beraz, poesia zera dago, momentu baten norbait kontzientze da zer den eta galderak sortzen zioz. Zertako nahi zen, nur nahi zen, nora noan, nodinatorren, galdera filosofiko horiek ez da, eta hoxe Shakespeare esan zuna, ez? To be or not to be, ez? Izan ala ez izan, eta hoxe hor mundu hori, ez da, oso espekulatiboa, eta espekulatibo danez, antropologa jundiarri, gaur egunean herri primitibo txarjotako jende horien gana. Eta ez dakigu estrategia hona dan ala ez, baina dagoen bakarra irudikatzeko, pentsatzeko, fantasia egiteko, gu lehenbiziko humanitatea nolako izango ote ezan. Galdera horri erantzuteko. Eta duen, historiak eta frutu eta basaranen biltzaien gana guztien, gaur egunean, hemen bezala, hogeitagarren mendeko frutu biltzaiek eta historiak nahiko absorbituta daude. Baina, meretzigaren mendian, etzan, hain etzeuden absorbituta eta donara jozuten antropologoek haien poesia, kantuak, errituak ikastea. Eta horre ikusi zuten mundu oso komplejua zala, askozaz komplejua geurea baino, zeintzu horretan estetikaren aldetik eta sormenaren aldetik. Eta, hoxe, kantua, musika, gorputza horiek batera jartzen direnean zirrara bat sortzeko, orduan poesia sortu da, eta orduan poesia errepikatzen da. Guk ere gorputza jarriko dugu, hementxe irratsaio honetan, Kepa Fernandez de Larrinoak, Kepa Fernandez de Larrinoari, Darion pasio hori, gure uinetan ere, entzuleren gana heltzen saiatzeko. Kafe bat hartu dugu Keparekin, baino, bigarren kafe izan du saionek, eta uste dut bigarren kafe baterako gonbidapen ere egin barko digula, luze lasai eta sakon, hainbat gai eta hainbat esparrotan izketan jarraitzeko. Kepa, eskerrik asko gaur gurera hurbiltzeagatik, plazer bat izan da, eta zuei deitzeagatik. Laizter arte. Izan ondo. Zueke bai.
Goizeko 11:21 minutu eta Xavier Zeberio eta Liam Omanleire artean egindako Salento kantua bari gara entzuten eta kantuaren atzetik gonbidatu gehiago segituan Ander Zubillaga izango dugu gurekin, dagoeneko gurean da, baina segituan orkestu ere egingo dizugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Goizeko 11:23 minutu entzuleok eta bagoaz segituan aurrera zue guztiokin, beste gai batutan murgiltzera, aspalditik ezagutzen dugun lagun bate gurean izango dugulako, urrengo minutu hauetan, eta tira, egin berri duten kantua ere aitzaki. Berrogeita 10 urte doinu berriak jantzirik, etorkizuna badator, musikaz beterik, alaxa besten dute egunotan kaleratu duten abestian, We Are The World formatuan ikasle mordoak osatutako kanta, arrazoia antzematen erresa, Isidro Larrañaga musika eskolak 50 urte betetzen dituela. Isidro Larrañaga beloki soinu jole handiaren inguruen inoiz aritu gara saio honetan, arka abiatutako eskolak akordoia zuen erdigunean, eta Ander Zubillaga etzen bizi orduan noski, baina bera ere akordoiaren botoietatik pasatakoa da, aritutakoa, 6 sokek bizitza aldatu zioten arte. Gitarratik apostu egin bai, eta musika eskolaren zuzendari bihurtu ere, ondoren. Zenbat urte daramatzan kalkulatzeko inoiz referentzia izan da bigarren kafea. Zuek baino bat gehiago esaten dit Anderrek, beraz esango nuke 8. ikasturtea behar lukela honek, baina gero kontuak ondo egingo ditugu. 8 urteotan, 9 urteotan asko ikasi, hazi musikari mordoa zuzeneko musikaren bidean jarri, eta batez ere elkarrekin jodezaten apostu handia egin du Zubillaga Isidro Larrañaga musika eskolan. Hontaz eta beste imat kontuta hitz egiteko gurean dugu Ander Zubillaga. Ander, egunon eta ongi etorri berriro bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Zer modu zaude? Oso ondo. Bueno, aste gogorra izaten ari da zuentzat, aste gogorrak. Bai. Dena prestatzen eta baina bueno, ja bihar da egun handia, así que gogokin. Joango gara gero kantu hau nolabait aletzen eta aztertzen, ze asko eragomaten duen kantua da, asko eman behar zuelako, Ander. Musika eskola baten instrumentu asko erakusten dira, 50 urte betetzen dituen musika eskola batek ere, aldaketak bizi izan ditu, garai batean aipatu dut, akordeoia eta akordeonista bat erdigune, gaur egun, askoz zabalago eta beste instrumentuetan murgiltzen dena, eta kaso horrexegatik Jose Mendizabal akordoiarekin hasten da kantu honetan, eta kantuak beste esparru askotarak garamatza. Hori da, bai. Bai, hoi zan ideia hasieratik, ez? Lehengo ikasturtean komentatu nian, ez? Ikaslei,
bueno, ikasleak daude taldetako irakasgaiak iteiteu, ez? Eta komentatu nien, politxa izango zen urrengo urten, ez? Abesti bat itea denon arten. Eta hasi ginean ja lehengo ikasturtetikan, pixkat forma ematen abesti honi, ez? Eta bai komentatu nien, azkenen ideiak ekartzen jutezian, ez? Klasetara, eta esan nien, ondongo zen, estilo ezberdinetatik pasatzean abesti bat sortzea, ez? Eta estilo ezberdin horietan, murgiltzea pixkat atmosfera horietara, ez? Eta pixkanaka junginan osatzen, eta egia esan oso gustoa emaitzakin, ez? Oso politxagatua eta gustora bai. Doinu berriak jantzirik, etorkizuna badator. Trikitisa girotik pasatzen aritzen abestia eta beste kolore batzuk antzematen ditugu. Hemen segituan. Ikasle ugari, ikasle hauekin aipatu dute akaso apostu senduenetako bat Ander azken urteotan izan dela kombo formatuan musikariak instrumentu ezberdinak elkarrekin jotzen jarri, eta hori ere nolabait bideratzea zuzenekoetara, hor proiektu ezberdinak sortu dira. Proiektu horietan ere musika joera ezberdinak daude, zaletasun ezberdinak, eta zaletasun horiek ere nolabait tokia topatu behartuten kantu honetan, horrexegatik ez dakit. Trikitisa kolore horiek entzun ditugu, orain rock giroagotatik, denetarik badu kantuak. Musika eskolan ere baduzuelako denetarik azkenean. Bai, hori da. Bai, hasierako urte hauetan, 8 urte hauetan, hasieratik bai hasi ginela taldeekin, eta guain arte pop rock formatuan edo inizan deula dena, baino aurten justu, 50 urte hurrenakin, apostu handi bat indeu, eta lokal berri bat hartu dugu, eta bertan taldean ensaiatzeko lekua eta izateko. Eta aurten hasi geha, estilo ezberdinak ere eta formatu ezberdinak osatzen, ez? Adibidez, txaranga sortu dugu erromeria taldea baita, eta estilo ezberdinetako taldeak, ez? Eta, hori ere reflejatu nahi izan dugu abesti hontan, baina zerbait berria da, eta, ilusiokin, ez? Esan liteke lehen aipatzen nuen bezala, pixkate akordaiaren presentzia gutxitu egin dela, joerak, garaiak eta bestelakoak direla, eta beste instrumentu batzuk hartu dutela indarra, baina esango nuke, joerari berari utzi baino, zuk zer horrek markatu duzula pixka bat joera bat, batez ere aipatzen nuen taldekako batzi horretan insistentzia berezia egin duzula. Akaso konfirmatu dugulako urtetan, ez? Musikak nunbait zentzu hartzen badu elkarrekin jotzen dela, edo behintzat hor badagoela, edo bazegoela kontu bat pendiente gure akademizismoan, ez? Bai, dudi gabe, urte guzti hauetan zehar nik ikusietena musikari bezala izan da, zenbat eta zenbat jende ikasi una instrumentu bat, ez, urtetan zehar, jende askok urte askotan ikasi izan du instrumentu bat, eta ez da gai norbaitekin jotzeko, ez, nire gertatu izan zait, itzeiten lagun batzukin, eta ni 8 urte ikasi nuen pianoa, eta gehatzea, eta abesti errex bat, 4 akordekin jarri, eta joko du batea, eta osea, paniko hoi, ez, norbaitekin jotzea, danen gauzerik politxena, osea, zerbait zentzua ematen instrumentu bat ikastea, da taldean jotzea, ez, eta hasieratik oso garbi ikusi non noi, eta da, karentzia bat ikuste detena, ez, musika eskola gehienetan, eta hortikan nijoa, guztiz. Horrek ez du esan nahi, Ander, ikasle batek talentu, gogo eta foko handia duenean, haren bide musikal akademikoago bat eta intensoago bat landu behar eztenik, horrelako kasuak ere badituzu eta goi mailako ikasketetara bideratzen ari diren ikasleak eta bestelakoak, baina jakinda denak ez duela bat edo beste izan behar eta nolabait ulertu behar dela, ez? Ikasle batek ze behar dituen. Hori da, hori baita beste arazo handitako bat izan da, ez? Azkenen ikasleak izan ditazke perfil ezberdinak, Osea, zuk esan duzun bezala, izan daiteke musikari bat
base handi bat duena, eta ja beste pauso bat nahi duna eman, ez? Esatuna, nahi hau asko gustatzen zait, eta nahi dut profundizatu asko, eta guk alden guztia egite deu hortarako, eta, bueno, de hecho, nire ikasleetako ja bat baino gehiago bideratu ditut, ez? Konservatoriotara, eta han daude ikasketak egiten, ez? Baina beste asko, behaien helburua ez da hori. Eta hortan itxutzea zu akatxikara garria litzateke. Hori da, eta nik hori oso garbi ikustet, daola jendea, juteana horrea, ikastea musika, baina gehien bat ondo pasatzea, ez? Eta nik gehien bat hoi ikustet garbi, ez? Instrumentuak ikestakon, nik ustet garrantzitsuna dela ondo pasatzea, bestela ez dauka zentzurik. Eta hoixe saiatzea egiten, ez? Eta taldean jotzeak, nik ustet hor zea asko daukala, ez? Garrantzi asko dauka, taldean jotzeak sortzeizun zirrara eta esatea, wow, osea, ikasien nik hau nire kisa bakarri jotzen, eta guain beste batzukin nago jotzen, denak batea, eta denak batera sonatzen du denak bat, ez? Osea, ez da nola esplikatu, baina, eta hori sortzen du zirrara, ezugarria da, ez? Eta edozein adinetan, nik guatzen naiz, hasi ginenen konbotan, eta ja adin helduagoko 40 gorako jendea ere inoiz jogabe zegoena norbaitekin, ez? Lehenengo aldiz jozutenen, abestia bukatu, eta wow! Osea, sentitzen, zer da hau, ez? Osea, ikaragarria da, sinistezina da, sinistezina da. Beste ikuspuntua jartzagari, zorionak, zentzu bikoitzetan eta eskerrik asko, nire semea daukat eskolan, urduri eta ordua sartzen etxen biharko emanaldirako, eta nik juten izenean bila edo eramatea, edo nik ikusten dudana da kriston ekipoa eta kriston pasioa. Irakasle guztien ez dakit, asko maitatze dute egiten dutena, eta transmititzen da. Eta hori izugarrizko ekipoa da, guraso bezala super pozik, motivatuak daukatu umea, galderak egiten etxen, informazio gehiago bilatzen, musika zale bihurtzen, ez dakit eskertzekoa da kanpotik. Hoi baino hitz politxagoik ezin dut jasoia gaur nik ustez, eskerrik asko benetan. Hor garrantzitsu uste dut Ander, Maika aipatzen duen hori ere gertatzeko, dala irakasleen profila, ez? Eta irakasleen dualitate hori, uste dut zuenik irakasle guztiek neurri handiago edo gutxiago batean, direla batetik bide akademiko hori osorik egin dutenak, eta ikasi dutenak, eta formatu direnak, baina bestetik zuzeneko musikan bizirik daudenak, eta ulertzen dutenak dualidade hori, noiz ikasle bati teknikan estutu egin behar zaion, eta noiz ikasle bati azaldu behar zaion, kontuz, hau, zure beste bost aldekideekin elkarbanatzen duzunean, horrela eta honela bideratu behar da, ez? Tozut, profiletan asko dagoela horre, Maika aipatzen duen hortatik, ez? Bai, guztiz ados. Nik uste oso garrantzitsua eta beti saiatu izan naiz, irakaslek, musika eskolan dauden irakasle guztik, zuzenean aktibo egotea oso garrantzitsu ikustez, hoi da errealitatea, eta ezautzen dute zein dan errealitatea benetan, zer dan taberna baten jotzea, hori da errealitatea benetan, Leidorren iten daun superkontzertua, nik ikaslei esate, hau ez da errealitatea, hau da, izugarrizko montajea, eta disfrutatzeko zerbait, baino, gero, taldeko ikaslekin eta askotan jo izan dugu, leku txikietan eta barrez. Eta pixka bat, hori erakustea ere, irakasleak ikustea, hemendikan bideratu behar diotez, eta ikustea esan dezun bezala, karentziak eta gauza horiek, eta segun instrumentua ez, igual gauza gehiagiari da jotzen, gero taldean jotzeko, imaginatu pianista batek, gauza asko egin ditzazke, igual, gauza gutxiago egin behar ditu ez, taldean jotzeko, ez molestatzeko beste instrumentuei ere, gauza gehiagi ere, kalte egin dezake, orduan. Gauz guzti horiek baita, pixkanak ikastea, eta esan duen bezala, beste instrumentu batzuekin jotzen, ez? Bestela zinezkoa da gauza horiek ikastea, benetan, esperientzia hori eduki behar da. Bihar 50. urte horrek izango du nolaiteko mugarri berezia, Tolosako Leidor aretoan urtero eskaintzen den Gabonetako jaialdi berezi hori, are bereziago urteurrenarekin batera, arratsaldeko 7 hasiko da,
oraindik sarrerak edo gonbidapenak, ez da egin nola den? Ez, doan da eta ez da behar. Ez da ezer behar, bertaratu eta sartu daiteke. Sartu, bai. Bueno, Seiterdietan irikitzen dira ateak. Hori da. Eta hori batzuen tokiak arra ditzakezue, eta hori ikusiko dituzue, musikari arituagoak, hasi berriagoak, denetarik, baina sorpresa batzuk ere biltzen ditu nolabait kontzertuak ander, eta nolabait badago horre urtemugarekin berezitasunik. Bai, hori da. Esan behar da baita, kontzertua 7 hastea, baino 6etan kale jira bat ingo deu, Ibarrako lokal berritikan hasita, kaletan zehar trianguloraino jungo gea, bai txarangarekin eta bai trikitelariekin, kaletikan, eta gero hurbilduko diaia Leidorraldea, eta jendea sartzen dagoen bitartean ere, hor pixkat amenizatuko da sarrera hori, eta gero, esan ez bezala, 7 izango da kontzertua, eta abesti mordoa jokoitugu, eta gaina, aurten pixkat berezia nahi izan duguin, 50 urte hauek ospatzeko, repaso musikal bat ingo dugu, abestien bidartez, dala 70. hamarkadatikan, gaur egun arteko abestiak, joko ditugu, ez? Hamarkadaka, 70. hamarkadan, hamarkada horretako abesti batzu, 80. hamarkada, 80, 2000, eta, pixka bat, urte guzti hauetan egon diran aldaketak ikusteko, eta baita gehienok abestia oso ezagunak dira, eta nik ustez gure gaztaroa eta gogoratuko diguten abestiak ere horrengo dira. Aipatu dugu Ander, 8 urte direla, 8 kurtso zuk musika eskola zuzentzen duzula, baina irakasleetan desente lehenagotik ere aritutakoa zara, eta horrek ematen ditu alako paradoxa edo historiotxoak, non badiren zurekin oso ume ikasten hasi, zurekin bizitza guztia ikasten jarraitu, eta gaur egun hainbat taldeekin jotzen, batzutan zuzeu ordezkatzen, eta ikasketak egiten dabiltzan ikasleak, ez da, pentsatut horrek ikaragarrizko asepetetzea eta ez da egite arrotasuna sortu behar duela, ez? Bai, guztiz. Badauzkat, bat konkretuki, ez, alain, eta beste ikasle batzuk ere, berandugo sartu dena, baina konkretuki hori, ni guatzen ez beha, 8 urte zeuzkanetikan, ez, da honekin, guain ez dakitzen bauzkan, 18 edo 19, eta kao, ikustea txikitatikan zuen gerina hori, ez, eta ikustea gaur egun, musikamenduan guzti sartuta daola, eta talde pilatan ari dela jotzen, esan dezun bezala, sustituzioak ere egin izan dizkit, eta kristona arrotasuna mateu, esan, eta poza. Bera txikitatik zurekin dagoena, baina 8 urte hauetan, zuekin konbo horietan, talde horietan ikasten egon den jende asko dabil taldeetan jotzen, ez? Eta pentsatzen dut horrek nolabait baieztatzen duela ere, zentzu bat bazuela apostu horrek, eta beste ikasgai bat den hori, ze hau ere agertu behar da, azaldu behar da, talde asignatura, talde ikasgai horrek ez du esan nahi bestea baztertzen denik, alegia, zuk ikasten duzu zure irakaslearekin bateria, arekin edo beste irakasle batekin ere, solfedo bestelakoak egin ditzakezu, behar duzun ikasi, harmonia ikasten baduzu zure piano irakaslearekin, baina gero, nolabait, uztartzen dira ikaspen horiek taldean. Da taldea postori egin zenutenetik, mordo bat dira, beste erromeria, pop, edo danako taldeekin, jotzen ari diren musikariak, eta uste dut horrek baieztatzen duela, ez apostu hori, pixkat beharrezko ere bazela. Bai, nik uste baietz. Taldeetan egondan jende asko, gero deribatu da, beste talde batzuk sortze da, edo sortuta zeuden talde batzutan jotzera, ez? Goatzen naiz behin oso kurioso izan zen, abeslari bat zebilen bila, talde baten bila, ez? Bere abesti batzuk bat zituen, eta hasi zen, galdezka, ez? Eta nahi galdetu ziaten, nire ikasleen batzuk edo animatuko zian, eta azkenen talde oso osatu zuten, musika eskolako ikaslek, ez? Eta, da, ze politia, ez? Mendikan ikasi dute, ia talde bat osatu dute, eta hor da biltza jotzen, ez? Oso politia bai. Ander, aipatu du, 50 urteotan, gauzak nola aldatu diren, baina 8 urte hauetan ere aldatu dira, esango zenuke
azken hamarkada honetan, pixkatzuke musika eskola, Isidro Larrañaga musika eskolaren zuzendaritza, gidaritza daramazunetik ere gauzak aldatu direla? Bueno, aldatu nik ikusteetena musika eskolan bertan izan da, zera bat, ez? Evoluzio bat, nik hartu nunetikan, ze hor, ni hasi nintzanean askoz ere instrumentu gutxigo ematen zian, ez zeuden ez haizezkorik, bateria ematen zen, baina gutxi, ez zegoen kantua, instrumentu pila bat ez zeuden, ez? Eta, hor apostu egin una hasieratik,an instrumentu gehiago jarri, eta taldeen apostu hori, ez? Eta urte hauetan ikusetena, realmente funtzionatzen dula, eta jendeai gustatzen zaiola proiektu hau, eta azkunde bat, ez? Eta, pozgarria da, egia esan. Ikustea nik buruan neukan proiektu hori forma eman, eta jendeari gustatzen zaiola, eta funtzionatzen dula, hori izugarria da. Aldatu dira garaiak, gaur egun ez dakit inoiz esan edo ipatu izan da ez, musikaren grabazioare demokratizatu egin dela nolabait, gaur egun gutxirekin ere, grabatzea erresagoa delako, zuek apostu hori ere hasieratik egin zenuten, musika eskolan estudio bat ere badago, eta pixkanaka estudio hori gainera jonda sendotzen, onditzen eta finkotzen. Horrelako jakin minak dituzten ikasleak ere hurbiltzen zaizkizu aizu. Nik etxean nahi nuken ere burua grabatu, maketatxo bat egin, baina ez dakit eta materiala eta ikasi eta horrelakoak ere gertatzen zaizkizu. Bai, noski, bai. Dauzkat, asignatura bezala ere ematen dugu, musika produkzioa eta grabaketak eta gauza guzti horiek nola egin. Justo bihar leidorrea ikasle horietako bat badator gaina, komentatu nion nahiko balu ikusi nola den montaje bat, mikrofoniak nola jarri bardian, teknikoarekin egon, ikusteko, nik esan joan, teknikoak ez dizu esplikatuko gauzak, baina bakarrikan ikustea profesional bat lanean, hori pila bat ikasten da, ez horrekin. Eta bai, eta gero, hori, taldeak grabatzearena ere, eta, ikasleak ere, daukanen jakin minoi ez, nik gitarra bai nahi dut grabatu etxen, edo ahotsa grabatu nahi dut, nola egin dezaket, gaur egun esan ezun bezala, nahiko diru gutxirekin lortu daitezke aparatoak, eta grabatzeko erreztasuna handia da, orduan, alde hortatik nik beti laguntza ematen diet, oso interesgarria da gaina zure burua grabatzea. Ander Zubillagari bere musika eskolagatik ari gara galdezka, baina aurten disko bat ere kaleratu duzu 2025aren barruan, zuzeneko disko hori, zure bakarkako musika proiektu hori, gero beste hainbat proiekturekin ere jotzen bazabiltza, baina zure bakarkako proiektu musikal hori nola dago? Pentsatzen dut, musika eskola bat kudeatzek ere askotan kentzen diola denbora, ez? Sormenari eta bestelako lanei, baina ez dakit bazabiltzan, esan galdera guztiotan derri egin inoiz mikrotik kanpo azken aldian, beraz, hemen irratian gaudela baliatuko dut, ari altzara kantuak egiten? Hola, guantxe bertan ez, ze ontan hau zentratuta ez, eskolarekin, baina bai dauzkat, ideia batzuk, eta abestiren bat bai daukatela ja bukatuta, eta pentsatuta, hemen urtarrietik aurrera, edo, pixkat udara bitarte hontan, abesti batzuk sortzea, eta nahiko nuke beste 3. diska bat konposatu, así que, hortan gabiltza. Tira, hori ere iritsi behar duen unean, baina momentu Zandarrek begiz jota duena, biharko emanaldi berezi hori, arratsaleko 7 Leidorre antzokian izango dena, eta Isidro Larrañaga musika eskolaren 50 urte ospatzeko balioko duena. Kantua orain arte, lasai eta osorik entzuteko aukerarik ez du izan, gainetik izketan ari ginelako, eta berau izango da, guerdiko 12 eramango gaituena. Ander Zubillaga, mila esker, gozatu bihar, eta jarraituko du kafeak hartzen. Mila esker, zuen, eta.
Musikaz beterik, 50 urte, doinu berriak jantzirik, etorkizuna badator. Musikaz beterik, barrenak biztuz, barrenak biztuz, barrenak biztuz, barrenak biztuz, doinu berriak jantzirik, etorkizuna badator. Ba, etorkizunean ikusiko dugun Mai Gorostiaga Pozo, ze aurtengo azken saioa gaurko agokitu zaizu Mai, baina datorren urtean, ez dakit. Hasieran gustatu zait Goiurik esan dian. Gaur azken programa eta Goiurik esan dit. Aurtengoa, Mai, lasai, aurtengoa azkena baino jarrituko zea. Esan du, nire azken programa da, ni banoa, ez zaituztet berriro ikusiko, kaletik ikusten bat zaituztet. Ze dramatikoa hori ez du esan. Lasai. Mai Gorostiaga Pozo, datorren urten arte. Plazer Urte bat, berri hon, Pozo. eta gauza horiek. Goiuri Zeizarandia? Bihar arte. Ikusi berri dut pertsona bat, horti pasatzen, Bai? azkenekoz, duela bizpahiru urte ikusiko nuen, eta aurrekoa duela 7 urte Korean. Ara? Bai, akaso entreizate egin beharko genioke, urte amaitu horretik. Koreako, hiriaren izena orain ez datorkit, baino jatetxe badauka, eta bertan oso ondo jaten da, eta euskal sukaldaritzaren gauzak txertatzen ditu, eta oso interesgarria, bai. Bueno, harrapatuko du, Goiuri Zeizarandia, bihar arte, goizeko 10:05 hemen izango gara entzuleok, Ander Zubillaga, agur. Gero arte. Eta entzuleok zuek plazer baduzu, bihar goizeko 10:05 gu hementsi izango gara, orain informazioaren txanda, Naiz Irratien. Musikaz beterik. Keep calm and bigarren kafea.